eta ez behingoz saian gertatzen zaidan bezala, behaz kritikoarena, edo behaz Antxularren halako irakurketa lasai bat bide batetik hartuz proposatzen bat zuet egitea. Bidaia hori hasi aitzin erran dezadan behaz enetzat lehenik irakurle simple bezala Antxular biziki, Antxularren hizkuntza enearen etxekoa da. Eta aipatzen dutan gauza bat da, adibidez amari irakurtzen dudalarik Antxular ez da bat ere arazurik haren dako da, haren hizkuntza. Ez da bat ere biziki da enetzat, naiz eta izenez bizkaitarra naizela, nunbait, baina gehien bat nafartarra naiz, eta Nafarroa behera, eta Nafarroa garaia bastan, eta pixkan da lapuz berarekin batera, baina hizkuntza hori enetzat. Gero ez dut erten, gero aldatu dela, baina behar bizikur bidekoa da. Idazlea bera, eni idazle bezala, Etxeberri aipatzen duzu, eta Etxeberri interesatzen zaitan bezala beste alde batetik, baina gauza beraren dako da, hizkuntzaren erabiltzearen dako da, zeren eta denek dakigun bezala, idazle izatea, baita azkenean eskulangile izatea, artesan izatea, ernaida, hizkuntzaren erabiltzea. Gero dira heldu gaineateko gauzak, baina lehenik da hizkuntzaren erabilera eta arkitekturaren aldetik Antxularren irakurtzea nolabait plazer ituzi da, eta egia da Roland Barthes erraten zuelarik behaz du plaisir de lire, irakurtzeko plazerra hartzen dutara, nik Joanes Etxeberri adibidez zigurukoa irakurriz, baina nire Antxular irakurriz, eta ez gara bakarrak euskal idazleak, zer eta badira kasu oso ezagunak, adibidez gogoratzen dut hemen irindutan Aresti bera, alde batetik behaz bizikusian Antxularren miresle izan zena, ere euskararen ikasteko eta geroz baliatu zena. Gero beste alde bat bada, ere biziki gustukoa dudana, eni iruditzen behintzat, eta oraindik askotan idazlearen eta irudia eta autorearen iduri hori behaz, eta obraren iduri hori dugularik, oraindik batzutan 19. mendeko erromantismoan kokatzen garela, sakralizatuz autorearen itxura eta mitifikatuz testuaren autonomotasuna edo autoreari hain lotua den testua eta preseski biziki interesante iruditzen zait Antxular bezalako autore bat, Antxularren garaian eta lehenago tradizionea ez du ez dakit noraino joan daitekeen, baina argi da autorearen estatutua ez dela beti izan orain dena, eta partikulazki testua izan dela palimpsesto bat, erran nahi da, idazleak idazten zuela beti polifonian alde batetik, eta ere beste idazleek idatzi zituzten testuen gainetik beste testu bat gainetik idatziz. Eta
denak, behaz, elkar solasean, halako arkeologiako eta miaketa batek ematen daukuna dauzkigun estratak bezala, atxematen direlarik testuak. Eta ez dela uste izan behar, zitazioen bitartez bakarrik direla estrata horiek agertzen, baizik eta elementu hizkuntza berak erretorikaren barnean berean daude, eta batzutan zitazioik ez da. Baina, testua beste norbaitetik artera jakar eta iretsia du, eta naiz eta ez duen autorea ez. Orduan, horiek aipatuta, behaz, hautatu dut bide berezi bat, eta preseski nola modu lasaian eta proposatu zautaten zea bezidazle bezala, hautatu ditut animaliak asko maite baititut. Beraz, hartu ditut animaliak. Eta hori da ate bat, biztan da, beste ate batzu izaten ziren. Baina egia da, aspalditik banuela gutizia animaliez eta atxularrez miltzatzeko. Hola, alako solasaldi lasai batean, eta behaz zuek proposatu eta mintzan dio uni esker, ematen da zuek, para da. Behar dut egan ere, hasi baino, edo segitu baino lehenago, ere beste gauza bat badela, eta nolabait, nola ganezake, paradoxa bat dena. Ez dut maite beti gogoraztea, baina emazte bat naiz, eta geroz mintzo. Eta evidentea da, gero ez dela izan emazteek irakurtzeko edo emazteei zuzendua zen liburu bat. Geroren irakurlea maskulinoa da, eta emaztea beste leku batean, bazterrean kokatzen da, eta salbuespen batez aipatua baldin bada, da gizonari zuzendua den solasaldiaren bitartez, adibidez, ez dakit, neskatzaren bere albaren edo bere familiako neska gazteen birtutea otsoen artean adibidez zain dezan. Gainateko kontuetan, behaz, apatzen da, gazan. Orduan, gaitezen. Behaz, atxularren liburua, ulertu duzuen bezala, paliuxistikoa da. Behaz ez du balio bilatzia, originalen, ez den originala, gauza horiek, ez dira, kendu behar. Orduan, diskurso guzia dena eta paliuxistikoa baita animalien aipamena, ere, orduan, behaz, egin ditut 8 zati, eta saiatu naiz 8 zati horiek, modu anabasikoan eta presentatzea, nola hemen katoliko bat dugun kontra erreformakoa, biziki importantea da, beti esperantzarekin bukatzea, liburua bera, esperantzako portuarekin bukatzen baita, behaz, ene solasaldia ere, esperantzazkoa izan.